Bueno, elkarrekin ere egitzen proiektu dauzke hiru helburu nagusi izango genuke. Garrantzitsuna da pixket eskualdeko egitura sozioekonomiko ezautzi gaztik. Ezagutze hortan pixket ikasketa prozesu propisuk garatzea, autonomo gizetik behan ikasketa prozesutan, gero baita ere, proiektu irakaskuntza metodologi berrizen bitartez garatzea. Proiektu dago bideraute Baiarako 5 ikastetxeta, konkretuki DBH3 eta 4 mailata, segun ikastetxie, eta parte hartze prozesu ziren baita ere Baiarako egitura sozioekonomiko ezautze da, 50 eragiletik gora ordezke. Bueno, prozesu dago egitura dute 7 pausotan. Lehenengo, ja behatzi erronka definitu daude, pixkete Baiarako egitura sozioekonomiko isla dinak, sektore desberdinetako erronkak, interesan arabera lehentasuna markatzatu ikasle bakoitzak individual. Interes oso identifikauta gero, interes kolektibun arabera talde txikisek egin, 3-4 ikasleko edo pertsona. Gero ja azte ariketik taldeko ariketan. Taldeko ariketan, talde bat bakoitzak egin behar duna da, pixket erronki hartu, erronkiei ulertzi intentau eta ariketa bat, zer dakit kontaz, ze ez dakit, eta ze jakin nahi dut, eta horrekin pixket ekitza plan bat definiu, informazio hori bildu eta ezaguera hosek edo esperientzia hosek bizitzeko. Eta prozesu ziet bai berdebena da, Baiarako eragile bati bisitie organizau, bai. Normalin, kasu bakoitzek, dauken lotute Baiarako eragiletako ordezkai bat, izen eta abizenekin, erresteko prozesue, baina bai berdebena ikaslik dela, elkarrizketi ondo preparau, eragilei hotzen, elkarrizketa otata bat itxi, gerta gerturau, elkarrizketa horien, eta horren arabera bildu informazio, ez? Urrungo pauzu zengo nitzeke, jaso den informazio hori mastikau, antolau, eta hausnarketa bat, ez? Horrekin, lanketa konkreta bat. Izen eizkela, soporte digital bat, edo aldizkai bat, edo gila pixket habilia libre latzako ikasle bakoitzei behan ezaguera eta interesan edonazen arabera. Hau indagero, ekebena da, talde bakoitzek beste ikaskideen aurrin behan landu duen prozesu eta proiektuen emaitzak aurkeztetu, horik talde bakoitzek, eta bukatze dugu ekitaldi nagusi baten eskualde ikuspegitik 5 ikastetxetako ikastetxe bakoitzetik talde bat bideraute pixket, sozializazio ekitaldi nagusi bat.